Hiru aipuk zabaltzen dute liburua, Euskal Literatura Itzuliaren egiturak eta islak liburua. Angel Lertxundiren hiru aipuk. Itzuli zuzu begiak saiolanetik, lehenengo aipua. Hortxe adierazten du Angel Lertxundik, itzulpengintzak azken urteotan izan duen bilakabidea, horri azpimarra egiten dio. Bigarren aipamenean, eskarmentuaren paperetatik ateretako aipu horretan, adierazten du itzulpengintzak berari idazle moduan zer ekarri dion, bere idazketarako. Eta horma eleberriko azken aipuan, itzultzaile personaia bat ipintzen du, ahotsa ipintzen dio personaia bati. Eta hiru aipu hoien nolabaiteko batura da, liburu honetan kontatzen dudana. Eta hain zuzen ere kontatzen da, Euskal Literatura Itzulpengintzak 75 geroztik izan duen bilakabidea. Izan duen bilakabidea egiturei begiratuta. Kontatzen dut garairik garai, markatu egiten ditut hor garai batzuk, eta garairik garai nola joan diren Euskal Itzulpengintzarekin lotutako eragileak, agenteak eraldatzen. Nola pasatzen gara eskola bat eukitzetik unibertsitate ikasketa batzuk izatera. Bitarte horretan hainbat pausu ematen dira eta horiek guztiak kontatzen ditut. Zerekin lotuta, hain zuzen ere, itzultzaileek euren profesioaz duten irudiarekin lotuta eta idazleek itzulpengintzaz duten irudiari lotuta. Orduan, liburu honen ikuspegia da, itzulpengintza gizarte egitura bat dela, gizarte jarduera bat dela. Ez diot begiratzen itzulpengintzari hizkuntza aldaketa bat balitz bezala bakarrik. Itzulpena hori baino askoz gehiago da, gizarte jarduera bat. Orduan, hain zuzen ere horregatik du izena liburuak Euskal Literatura Itzuliaren egiturak eta islak. Hemen kontatu nahi ditut, Euskal Itzulpengintzak garaikideak zer nolako egiturak eraiki dituen gizartean, eta egitura horiek nola eragin duten Euskal idazleen eta Euskal itzultzaileen pentsamolde eta jardueran, eta hori nola islatu den fikzioan. Eta hori bai ikusten da argi, itzulpengintzak nolabaiteko egiturak eraiki ahala, horrek idazleen diskursoan ere zer nolako aldaketak ekarri dituen. Batetik daude, esaten dutenak ez, nik ere hau nire hizkuntza dut eta neuk itzuliko dut, baina gero eta joera nabariagoa da profesional bati ustekoa. Eta bitxia eta ikusten da, zelan, azkenean bitxia edo naturala, egiturak sortzen dituzunean eta profesio bat irudikatzen duzunean, biztaratu egiten duzu eta behar izan hori ere erakutsi, ez? Euskal Itzulpengintzak bizi du gaur egun oso egoera edo oso une intenso bat, oso une piko bat, ezta? Inoiz baino hobeto, ez dakit inoiz baino hobeto, baina nabarmentzen ari gara itzulpenak duen garrantzia, idazleek ere gero eta gehiago aldarrikatzen dute itzulpenak zer eman dien, eta konturatzen baldin bagara, gure egunerokoa erabat zeharkatzen du itzulpenak. Jaikitzen garenetik, oheratzen garenera arte, analisi bat egin ez gero, itzulpenaz inguratuta gaude, ezta? Eskertza bat ere egin nahi nuke, ezta? Eskertu nahi nuke
euskal literatur itzuliaren egiturak sortu dituzten personak eskertu nahi dituzke. Azken finean, eurek eraiki dutelako hemen kontatzen den guztia, ezta? Eta ez bakarrik itzultzaileen komunitatea sortu duten persona horiek, ez bakarrik itzulpen elkarte bat sortu duten persona horiek, ez bada baita ere, niri ikertzaile moduan, eta unibertsitateko irakasle moduan, itzulpena unibertsitatera ekarri zuten persona horiek eskertu nahi nituzke. Karrera hasi nuenean, oraindik atera gabe zeuden unibertsitatetik, lehenbiziko tituludun euskal itzultzaile izango zirenak. Eta hori ez da berez sortzen. Orduan, nire lehenbiziko aitortza, persona horiei, euskal itzulpengintzan gradua, sortu zuten personei eta irakasleei. Eta bestetik, bigarren eskertza bat ere badut, kasu honetan nire gaur egungo ikerketa taldea eskertu nahiko nuke, ikertzen dugun edozein gai ikertuta ere, eta egiten dugun edozein proiektu eginda ere, itzulpengintzaren betaurrekoak jantzita ikerketaren satitxo bat egiteko parada aukera eta laguntza ematen didatelako.